Bueno, txorienen gaude, baina gaur esan bezala EITB maratoiaren eguna da eta gaurko gaia iktusa eta gaur inbiktus gara dano. Lehenengo errezeta egin behar dudana da, badukala pixkate gure gaurko gaiarekin zerekusia, eta prestatuko dena da, sardina, aguakatea eta zenarioa. Horrela ditu diot, ze hemen dauzkan hiru osagaia horiek, nire gaina ibiltzen pixka saltzeatzen, errezeta hori prestatu baino lehen hau, eta hor badaude janari batzuk, ba, iktusaren aurrean, ero prebentzio lanak egiteko, ez du esan nahi, hau janda gero izango ez dugunik, baina, bai, gomendagarria direla, ba, olako jakia jatea, eta horretik gau prestatu dut. Eta gaur saioan zehar, hainbat aldiz botako dugu telefono bat eta kontu korronte bat. Orduan, bi erauzkazue, bat, saia erobetikoa tradizionala, papela eta boligrafoa eskura izan, eta gu botatzen duenean apuntatu. Eta oin, gure teknika berria askotan aipatzen dizua dana, eta hori errezetak jasotzerakoan baita, telefonoa bertan badukazue, ba, argazkia atara, eta listo. Nik gaur egun nola niten dut. Gustatzen zaizkit ikustea, ba, kanal kozina eta horietan dauden errezetak eta agertzen direnean, eta lehen beti biltzen nintzen erotutan apuntatzen eta ez da izan, eta gaur egun esan, argazki mobila beti gainean daukau. Argazki bat ataltzen dizu pantailai, eta gero nahi duzunean, lasai begiratzeko, eta oin horrela egiten dut. Orduan, zuentzako, eta behai, gure ikusentzule izaten dira. Errezeta agertu behar danean, afera jozu argazki bat, eta gero lasai. Ez da zetan apuntatzen egile behar. Teknika berria. Oso ondo. Bale, hasiera nima orduna, azenario zukua oso interesgarria da, orduan, ingo duguna da, azenario horiek behar ditu bakarrik irurogei bat gramo, orduan, biru azenario zurituko izkiazu eta likuatu ingo ditu. Zuku hori ingo duguna da, txia daukat hemen, eta txiarekin beratzen jarriko du. Orduan, txia geratuko da, ingo dana, bakizu geratzen dela, pixkan mukitzu, gaina lehen itzeiten egon gara, eta gozatzeko egun erartzen duzula, ez? Hola da, bai. Azten da, sautzen duzu orduan, txia. Eta gero, guakamole bat ingo dut hemen, ose, aguakatea behar zondo da, eta ni guakamolea guztatzen zait, gero ensala antzeko zerbait geratuko zaigu, eta guakamolea egiteko, azken aldean ni, hemen hasi naiz, ba, garaien garaiko hartzen. Tomatea, oin ez da, sasoia. Ordan hau edia tomateak aldatakoak. Bero ez hauek, tomate saltze egiteko erabiltzen ditugunak etxean. Ba, horiek erabiliko ditugu, eta gero, bestaldetik, txia eta horrekin nahastuko dugu hemen luzoker badaukagu, tipula pixkatekin, eta hemen dago kokoa, koko birrindua daukat, eta hemen godi horreko toke esotiko bat gure ensalada berezi honi. Eta bukatzeko gainean, sardina jarriko izkio, sardina koliotan, eta hemen bi sardina dauzkat. Komeni garria, eta hori, bueno, ba, Jose Ramon gero asalduko dugu, ondo jatea da, garbi jatea da, eta hemen hauek gatz gutxikin dira, sardina bakizu normalean, ba, urak entzeko gatzetan izaten dira horrena, eta oliotan sartzen dituzte, eta hauek dira normalak, betikoak. Orduan, hauek jango ditugu, baina, bueno, aldea, bia jarri ditugu, ez da nabiritzen ezer tamainua, hauek sardinia dira eta beste sardinak, baina, ez da, gero zaporean abaritxuko gendun, hau ez osu hau daude, hau ebai. Berdaz, Jose Ramon, hemen dago zu, Jose Ramon, hemen dago zu lana, iru lau nik uste dut, eta gero neurtuko du, aberre, zenbat zuku atzertzen duen. Eta ni bien bitxartean jungo naiz, guakamole aita. Bueno, Jose Ramon, lehen aurkezpenean, esan dugu, geratu gara, ba, medikura joan zintzela, ez? Horre, presako medikura. Bai. Eta hortik aurrekoa, nola, zer medikoak ze galdetu zuen, o zer... Bueno, orduan, bueno, bera, ohartu zen nik zer nuen, zer gertatzen ari zitzaidan. Bai. Eta orduan, gaitasun handi batekin, ba, bueno, ni ere ohartu ninduen zer gertatzen ari zen, baina bildurri sartu gabe. Orduan, neukanik goiz bat oso lanpetua, entzorreko banauken jarraian, eta galdetu nion, eta esan zidan berak, urgentzitara joatea komeni zaidan. Eta urgentzitara galdetu nion, bueno, eta oin goiz jarraian joan behar dut, edo arratzaldean joan da berdin da, ez? Eta esan zidan berak, ba, bueno, oain joate mazea hobe, baina, bueno, nahi baldin mazea arratzaldean joatea badago, baina oain hobe. Eta beste galdera bat egin nion, gero, eta nire kotxearekin joatea badaukat. Eta esan zidan, bai, baina hobe eskudakat kotxea eta bai, baina hobe beste batekin joaten mazera. Orduan segin nun, deitu nion, bueno, nire alabari, bera medikoa da,
Da banekien goiz hartan, ba libre zegoela. Eta, bera, kontatu nionean segertatzen da izen, segitun konturatu zen. Ez da zian, oantxe noa, eta, bueno, handi, ba hartu, da, urgentzitara. Balitza urgentzitara. Bera gira, bera txofer doala. Bera txofer doala, noski baiet. Bai. Eta, iritsi nitzan urgentzitara, garaiz, zorionez. Han azterketa benziaten, haber, segertatzen ari zen. Konfirmatu zen, ba, bueno, itu zinguru baten nengoela. Bai. Eta, orduan, bueno, egin ziaten diagnostikoa, eta ja gaberako baneukan diagnostikoa. Eta zer zen nire ikutuzan, nire kasuan diagnostikoa, baneukan arteria famatu hori, karotida hori, itxita bai. Al 95%. Arriskoa handi batekin, hor barruan zegoen trombo bat, bai. Eta trombo hori osoa gora joan bazen, ba, bueno, gaur nintzen egongo programa honetan zuekin hitz egiten. Baina, zorionez, ba, horren zatitxon batzu fateziran gora. Bai? Eta horiek sortzen ziaten eri, ba, hori eskuko, itzeiteko arazo hori, eta hori. Eta nahi ere, zuk esan duzu, zuk nabaritu zenuela itzeiteko garaian, ez zenuela ondo itzeiten, no? Eta esan duzu, lankide horrei, deitu zenionek, arek ez zuela zer nabaritu. Hori, nik hori galdetu nion handik denboraldi batera, badena pasa ondoren, eta hori esan zira, baina ni bai joe hartu nintzen, eta batez ere lotu nitun bi gauzak. Behatzetako arazoa, eskuko arazoa, eta itzaiteko arazoa. Klaro, gero, nik orduan, nik enikien, horiek zer esan nahi zuten. Zer, hor da nire ustez gure gizartearek dakan arazo bat. Ez dakigu, ez dugu ezagutzen seinale hori esan nahi duten. Zer, gero nik ikasi dudanez, dira bi seinale oso argiek, ituza hor inguruan ibili daitekela. Ez da segurua, baina orduan zer egin behar duzu, holako zerbait gertatzen denean, etxando pipaz medikoaren. Bai, azkenean, badakigu, estarrian pixka, pikore pixka daukagula, ero, ba, estula hartzenko gauz, ero, holakoak badakigu, ero, berantzako daukagunean, ba, holako sintoma badakigu, baina, bai. Beste, hauek grabeagoa direna, nik uste dut horrek, ez dakit, ero, umeei, ero, eskolan jasi barko ginen, ero, zerbait ematen? Noski baietz, eta baita ere esagutzen ditugu, bihotzin guruko zerbait sentitzen duzunean, baina infartor hor ere petxuko mina edo horrek esagutzen ditugu, baina iktu zen seinaleak nire ustez ez dira nahiko esagutzen gure gizartean. Eta oso klabea da azkarri biltzea. Zeintzu dira seinale horiek? Zinean bi esan dizkizut. Bai? Bata da, hori, ez da gita, atzabarrako ondo edo, eskubatekoak edo bestekoak zerbait arraroa sentitzen badezu da, ez duzula ondo menberatzen mohimendua, hori da bat. Bestea da, hitz egiteko arazoak izatea, gero beste matuk ezagutzen ditu, nire lagunen batek izan dituenak, buruko mina, buruko min gogorra momentu ziristen dena da inoiz ez dezuna, euki eta ez diozuna aurkitzen arrazoirik, beste bat izan daiteke, da hori, batek kontatu zidan, berari gertatu zitzaiona ez, eta nire kasu berdintzuarekin. Berak telebista ikusten zegoen gauean, eta ohartu zen begi batetik ez zuela ikusten, ezer. Da handik 10 minutura berreskuratu zuen, normal ikusten zuen. Hori da beste seinale bat, holako zerbait gertatzen denean, edo eroitzen zea, eta hori seinale argia dira. Hor da, holako zerbait, batzuk agian esate dute, izango zen ez dakit zeatik, eta ez diot importantzirik ematen. Horrek, garrantzia badaukat, ero, olako seinale dozera izan ezkero, nahiz da gero pasa, medikura jodarko lira. Lehenbizi egin behar desuna, klaro, horrek ez du esan nahi iktuza dakazula. Ez du esan nahi, baina esan nahi du iktuza hor ibili daitekela. Orduan, porziaka etxando pipaz medikoaren gana. Gero, berak, aztertuko dute, ikusiko dute, egia horregati dan, edo beste gauza batetik dan. Baina, iktuza bada, oso klabea da, garrantzitsua da, azkarri biltzea. Ondori hori gabe ateatzeko hortik, zelien sorte hori izan nuen. Nik hemen, guakamole egiten hasi naiz, indudana guakatea txikitu, eta gero lima zuku pixka bota diot, zaporea emango diola, eta eraberean lagunduko digu, hau ez osiatzen guakatea, zabakizu da guakatea bestela, izearekin kontaktuan egiten dela osiatu eta belztu eta itxusitu egiten zaigula. Hora, noin botatzen dugu, eta noin botako euskio gana hori, tipula pusketa bat, pipermina, ni guztatzea eta pipermin fresko pixka daukat hemen,
punta botako diot, eta esan bezala tomatea hemen daukagun. Oin ze gertatu zaigu, hau da, nik suposatzen dut, bikotea ero norbait aurdun dauenean bezala, gero mundua inguruan dana daude aurdun, zuko oin ze, jente gehiago asko esautu zu, ituza pasadutenak, lagunak, ba, eta... Ba, eta arduratu naiz ezagutzen baita ere, bueno, ituzaren inguruan zer dagoen, zer kotutan hartu behar den, zer hortik pasatzen zeanean, bueno, eta medikak esan zidaten. Ez baduzu nahi berri solakorik gertatzea, ba, izin behar dezu disiplinatua eta radikala gauza batzuetan. Bai. Eta, bueno, horrek... Eta jakiak ba, zerikusia badauka. Izugarria, bai, bai, bai. Hombre... Lehen zu, eta lehen ezin jen zaitzen, jakiak ero... zerikusia dauka, ez bakarrik ituzaren txat. No, zerikusia dauka bai. Zure osasunaren txat. Ba, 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 eta hemen, zoritxarrez, horietaz arduratzen azten geha, gaixotasunen bat iristen denean. Bai. Da, gure osasun sistema ere prestatuta dago gaixotasunak osatzeko. Eta nahi pena ematen dit, beharko genukena da ba, gehiago arduratzea osasuna zaintzen. Da osasuna zaintzeko, ba, ze jaten dugun hori klabea da. Ni gustu zoritxarrezuk esan duzuna, jendea ba, gaixotu arte berdin zaiola, ez dela, ez diola importantzirik ematen ze jaten dugun eta hori. Nire kasuan horrela izan da. Eta zenbat, behitu hori hemen batek esan zuen, gonbiatu batek, gurasoak ikasi behar dugu jaten umeek bezala. Ze guraso asko ikasten, bere umei ematen diete jaten, ba, lebatziko berena, aragi hobena saiatzen die janari garbia eta umei ematen, eta bereiek orduan, ordura arte zer, eta gurasoak hasi behar garela, ba, hasieratik ondo jaten, eta garrantzi ematen. Zulen eta ezin ezaintzen no, jateko garaia. Nik egin ditut honako gaixotasunen bat aurkitu arte astakeria handiak jaten. Adibidez, guk erabiltzen dugu azukrea, da ez dugu ezertan behar, guk pare bat fruitu jaten baditugu egunero, ez dugu azukreik behar. Da azukrea beneno bat da, nire ustez. Eta azukrea daukagu inguru guztietan. Joatezea, edozein dendatara joatezea eta aurkitzen duzu azukrea edozein tokitan. Eta ohituta daude gustuak eta ohituta daude, hori. Ba, pentsa, azukren kasuan, ere amain arrabak esatezean, pentsa zenbat erabiltzen nuen, zuzer hartzen duzu, kafea azukreakin edo azukrea kafearekin. Eta gatzakin ere, gauza bera gertatzen da, askotan jore. Nik lehen da, pentsa zelako aztakeria den, egiten nun, platero bat, ateatezeanean aurrera, egiten nun, lehenbizi, gatza bota, gatza bota eta gero probatu. Pentsa zi aztakeria dan, claro, hori aldatu behar izan dut goiti, bera. Ba, eta jendeak uste du azkenean, Ramon, dala azukrea kafesneari botatzen dieguna, ero jogurrari botatzen dieguna, baina ez da gutxo ere. Gaur egun jakipila batek, azukrea daukate, osagaiak irakurtzen hasten zara. Nozio, reposteria inguruan, pentsa zen bat azukrea dauden. Bai, bai. Baina ez, eta bueno, batez ere, eta hemen behin baino gehiagotan salatu du. Umentza dauen janarietan daulako gauzetan, zenbat azukre erabiltzen den, ume txikien dako dauden papillak eta horietan, osagaiak eta honek ontzi txikian potitoa ebitzen dienak, fruta askoak irakurtzen lasten zara, eta hor bakizu, osagaiak lehenengoa bada, hori da gehien daukana, bigarrena, bigarren daukana. Ba, azukrea bigarren postuan joten da normalea. Fruta, helduta badao, azukrerik ez du behar. Andago, azukrea, bera daka, bai, bai. Ez da, egite hor, pixkate... Aben, gehiago egin behar da? Ointxe pixatuko, aber, ointxe, ez dakit, iruro egramo hemen, ez da, nik uste, jumba despa, bai, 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 lan gehiago emarko dozu. Eta zuek, atera papela eta boligrafoa, eta, apuntatu, 9002-4-2-5-2-5, ekarpenak egiteko, iktusaren inguruan investigaziorako, eta deno laguntza behar du, azkenean, ba... Ba, gaizotasun honen inguruan gehiago jakiteko, justu, azenario bat behar du, 53 gramo. Vale. Bat gehiago, jarriko diogu. Eta beira, berandu bada ere, baina zukoin, janariari garrantzi handia ematen diozu, ez? Janaria, bueno, hori eta gero beste gauz asko da, daude janarietan. Erabili beharko genituzke, askoz, barazki gehiago. Bai. Eta ba, askoz grasa eta olako inguruko zenbat gauza, askoz gutxiago, zenbat embutido, zenbat grasa inguru, eta nik horrelakoak ere egin dute historian zehar.
Eta hori, ba, bueno, aldatu dut, ba, ba asko. Eta gero, beste gauza bat esan zidatena da, hori da janari aldetik. Eta gero, izan behar nuela radikala, zaindu behar dut tensioa, tensio arterial, zaindu behar dut kolesterola, zaindu behar ditu, eta radikala izan behar nuela, eta gero, egin behar dut, egunero ariketa fizikoa. Ariketa fizikoa klabea da, egunero gutxienez ordu bete, eta, bueno, hori ere, banaiko, txintxoa naiz, eta disiplinatu gai horietan, intensioa egunero hartzen dut adibidez. Eta zei hilabetero medikoan joaten nahi zenean, erakusten diot txosten bat, berak ikusi deza, ba, bueno, nola joan den, zela dagoen, eta hori. Apuntatu hartu eta egunero tensioa hartu, bai, bai, eta apuntatu bai, bai. Bai, bai, disiplinatu nahiz. Eta oso hori bakarri, baita ere, ez ariketa fizikoa, nik egite ditut baita ere, ariketa, beste mota bateko ariketak, ariketa mentalak eta... Horre, rekomendagarria dira, ero hori jasure kontu, ero hemen... A ber, niretzat oso garrantzitsua dira. Zertarako beste gauza bat zaintzeko da horren zaindu beharra dakat, eta da estresa zaintzeko. Klabe, da. Eta ne, gero, egia da, itu zen ondoren, bueno, nire bizitzako lehentasun klabea osasuna zaintzea da. Ega lehentasuna. Aurretik, nire lehentasuna zen lanbidea, bai. Gero ba familia, eta hor azkenengo lerroan zegoen osea, osasuna. Ba, hain jarri dut osasuna, lehen mailan, eta horretarako, ba, bueno, lengunean... egunero inbertitzen ditut, hiru bat ordu osasuna zaintzen, egunero. Ez da txarra, inbertsio hona, bintzat? Bueno, pentsatzen du, baiet. Jakin inberriela prioridadea zintzu. Eta gero bizitzan zehar, geldiketa bat egitea, gelditu momentu baten, eta bueno, zertan nahi naiz. Ze gehiagitan, jode, bizitzak eamaten gaitu aurretik, omontzu nami, jode. Eta goaz, eaman, kontrolik gabe goaz, eaman egiten gaitu bizitzak. Jode, gelditzea eta ber, zertan nahi naiz. Behar beharrezkoa da ez duguna egite. Zer matales. Eta gero tamales, bueno, konturatzen ma gaitzer di, baina tamales askotan ez da konturatu. Claro, konturatu ez. Berandu denean. Bai, bai, hori da. Bueno, hemen esan dakoa, zukua, hemen dauka txiasia pare bat goiarakada. Gomendatzen dute egunean, izaten da normalean, goiarakada bat eguneko. Amalau bat, gramo, erolakon bate. Eta esan dakoa, ero beratzen jartzen ditugu, ero ehotu iten ditu. Ehotuta, setxia hasiak bestela ez dute holan, beri hortan jaten baitugu, ez digula, onurak ez ditugula hartuko. Bai, eta pegatzeko arrisua daka, gure barruan. Bai, hori da. Hori errez pegatzen da. Hau, gero hori da, gero barruan, likidoekin. Bai, eta gero pare... Bai, likido batekin nire hori behar duzu. Bai, beti. Orduan, hori ningo duguna, hemen ningo zaigu olako gelatina antzeko bat, eta gelatina hau, ningo duguna, nastuko du gero, luzokerraren erdiarekin, pepinoaren erdiarekin, tipula gorri txiki batekin, eta koko birrinduarekin. Eta hori izango dago, geratuko alako argamos antzeko bat, ondo ulertzeko. Eta hori izango da oinarria. Eta ero gainean jarriko bizkina batean, jarriko dugu guakamolea, eta ero antxuak, ero sardina gainean. Hemen zein duzu, zean? Hemen, oin guakamole egiten nabil, aguakatea, oin botako tomatea, bai. Pipermina, eta... Osa, hemen bakarrik aguakatea dago, ez? Eta, bai, oin aguakatea eta zukua bota diot. Bale, bale. Bai. Hau zure esku, erditxe moztu... Eta azalakendu. Azalakendu, eta ero laukitxotan. Bale, bale. Bueno, orduan... Erditxe moztu erdia erabiltzeko. Erdia erabiltzeko, hori da. Bale. Karri beste erdia, eta zenario hau behu, erretia duen gaitu, holan toki izateko. Eta, eta hona botatzen dut? Abai, barkatu. Bueno, horren egun, gaur egun, zukaldeari ja garrantzi emate, oso etxean zukaldian, sartzen zara. Bai, bai, bai. Eta zure etxeko... Etxean da, sosiedadean da, bai, bai, bai. Oskaio aldatu da? Eh? Etxako oskaio aldatu da, osagaiak eta etxean daudenak lehendik ona. Bai, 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 bai. Bai, bai. Zaiatu bergara garbi, garbi hau. Bai, bai. Bueno, eta gero, barazkiak eta, bueno, etxean egiten ditugunak bintzat edo gure baratzean egiten ditugunak ekologikoak. Horrek ere niretzat garrantzia dauka. Zer pentsatzen dut edo susmoa dakat, guzke hainbat elikagaitan dauden, ez dakit, kimika gehiegi. Ez dakit beneno gehiegi, ez nahi zauzartzen hori izaten, baina... Eta, bueno, hori ere zaintzen, zaiatzen nahiz baratzean. Esan duzu lehen, hor, bueno, olako
esan dituzun sintometako bat izan ezkero, sei joan medikura jote, badago hor telefonoen bat, ero nola deitu, ero, ose, agian, zu etxean bakarri baldin bazaude, eta zuk esan duzunan, kotxe hartzeko, espada ez, komeni da ez hartzea kotxia. Horrela ondo dago? Bai, ero txikitxo bak. Txikitxo bak. Bai, hola. Hor badago telefonoen bat, ero 112 ero deitu barko zan, o nola egin barko zan? Bai, 112 izango nintzake bidea, bai, da horti bideratzen zaituzte, gero. Urgentzi edo, haber, zer behar duzun, bai. Orduan, kasu horietan, lasai egon, alako zerbait, 112 deitu, bai. Eta gero, espada ezer, ba, bueno, ez da pasatzen zer, baina, bada espada, espada... Bai, bai, bada espada, mobitu, bai. Aizue, bak, izue. Eta noberak ez badur nabaritzen, etxekoak zerbaitetan nabari daitu aldiote? Igual hitz egiten ero olako sintomak zuzak esan duzuna, igual esatzen dut. Baina horretan hitz egiterakoan norbera baina hobeto inoiz, esan dizuten. Ba, baina horretik... Ni hartu nintzen da besteek ez. Eta hor ondokoa zer nabaritu aldute ondokoak eta baina ondokoak olako kasuetan agian esaten die zerbait, ba, jume behar dugu urgentzitara edo, eta ba, ez, eta horre ere, ondokoak ere... Bai, bai. Claro, gero horregatik, hainbat kasutan, bai. Ba, ituz kasuek, gero ateratzen dira, ba, ondorio grabeekin. Sekuela importanteekin. Zeintzuk izaten dira horrek? Holan zeintzuk izan aldi batzuk? Jode, ba ibili ezinek. Gorputzerdia holan, zila ruedas betirako, gorputzerdia geldituta, eta hitz egiteko arazoak, arazo serioak, o hitz egin ezin. Bueno, bakizue. Osasunakin jolasten ari gara, eta ditu, 902, 54, 25, 25. Gero ni arratsaldean, han egongo naiz telefono hartzen, gaur. Tokatuko zaita Bilbora jutea, eta, bueno, zuen ekarpena denak, eskertzekoak izango dira, eta, bueno, beste urte batzutan egon naiz. Eta berdin da, hemen 1000 € eman alduena 1000 € eta 10 € eman aldituenak 10 €, zehi esan batzuk. Eta nik ulertzen dut, beste urtatzutan egon izan nahi zola EITB maratoian, eta deitzen dute, ba, jende helduak asko, eta zago, ba, nik daukadan pensioak, eta lotzauta moduan, ba, 5 € besterik ezin ditu. Pentsatzen meritu dakar, nes? Eta nire, izue, 5 € ba, ongi etorriak izango dira, eta lasai, azkenean, eta bere, nik ez daukete, eta bere, ez dut, 4 € pensioak, eta, ba. Lasei emakumea. 5 € esfortzu horrek agian gehiago balio du. Bai. Beraz, bagizue, deitu, eta dena ongi etorri izango da. Bueno, nik hemen uste dut, hauek, listo, bota hemen barrura, begira nola geratu zaigun, daueneko, koiara, momentu batean, zurgatu du, eta jasi da hemen gelatina bihurtzen gure txi hau. Eta oin, ingo nada, naztu. Luzokerra, tipula txiki bat, eta ero koko birrindua. Eta hau izango da, bueno, gure ensala da, o berezi honen, nizien behar nuen? Ah, bai, kokoa, bertara botako du. Beste pare bako jaraka da. Eta oin... Koko hori horrela ero segin duzu. Bai, koko birrindua saltzen da. Bai, hau, gozo gintzan da biltzen da esko. Ah, ja. Gozo gintzan da... Nik nola gozo gintzan gutxe egiten du. Bai. Eta, Jose Ramon, gauzat, sozidadera alkartera lagunekin joten zainean, zer ez eta egiten dizu. Sozidadekua, o bebai, sartzen diezu berai garbi jan behar dutela eta... Hombre, zaiatzen nahiz, baina ez da erresa. Ez da erresa, ez dago jende asko ulertzen duena. Janari inguruan egin behar direnak, ez? Adibidez, bihar daukago afari bat sozietatean, eta bertan da Nafarroako barazkiekin egina, garaiko barazkiekin egina. Eta hor tokatzen zait egitea entzalada bat, zera, kardoena, zera, nola da, tuderako kogollu egin. Zera, batzutan horrere egiten dugu nahiko sanoa dena. Osasuntzua dena. Baina beste batzutan egiten ditugu beste gauza batzuk ere, ez dakipa fabe batzuk almejakin. Baina horre garbi jarrita ondo da, hori? A ber, hori azkenean... Bueno, hori bera agian bai. Hori garbia da, bueno, gero izan babarrun gorriatzuk,
Oiek ere gero eta garbiagoa jaten ditu. Lehen sakramento guztiekin egiten genitun eta jan eta gustura eta dena, eta oin garbiagoa jaten dugu hori ere. Nik hemen, bueno, ematen nuen lehen Zornotzan ikastaro sukaldekoa eta saiatzen itzen, ba, beti, ba, astero-astero osagai berriren bat erakusten. Ba, harta txikia, erokinoa eta olakoak, eta bueno, erabili aldirela gaur egun lortzen erresa direla eta erabiltzen erresa diren osagaia direla. Eta batek egin genituen egun batean, ba, kinoa ba, almejekin, txirlekin, eta oso goxua geratzen zen. Eta berak sopa bat egin genuen, kinoa txirlekin, eta berak hori elkartean eraman zuen, bueno, haitxu behar izan zituenak. Kinoa, zer da hori, ba, kinoa hona eta ez da izan. Bai, bai. Baina, operak egon badaude, hornik esarutzen dute liburu bat. Bai. Fonbellidak idatzi zuena, Adurizekin, eta hor, bueno, planteatzen du liburuan Fernando Fonbellidak, ba, hainbat gai kontutan hartu behar ditugunak ba, gure elikaduran, eta zergati diren garrantzitsuak, eta azkenean, agertzen dira hainbat errezeta, ba, zeak Adurizek proposatzen dituenak, oso egokia direnak, eta ez dira inzailak egiten, ose, aukerak egon badaude. Egon badaude, eta ondo egin ezkero, ba, denon guztokoak. Bai, bai, nik uste... Ordo merezi du, Gaur egun, osagaia lortzea, zorionez, edo zer lortu alda, gaur egun, hemen. Beste hartu eta Japoniako errezeta bat egitea, erresa da. Ez da, holan gehiegi mugitu behar, ze... Ez hain erresa, Japoniar errezeta, Bueno, ez basea limitatzen, sashimi egin nahi beldin badezu, erresa da oso, erresa. Ze da arraina mostea bakarrik. Eta gero salda bota, baina... Baina arraio hon bat, eta hori Euskal Herrian badauko? Hori bai, noski bai, ez. Arraio hon bat. Hori ere egiten dugu, Baina, nahi dut, gaur egun zuk, mirin ardoa, hau da, japoniarra. Hori supermerkatutan saltzen dizute. Mirin, hori ez dut. Mirin. Ixake ez dut zute bakarrik. Bai, sakea da arroz likorra. Hori gustatzen zaio, bai. Ba, gero dago mirin da ardo zuri bat, baina ez da ona. Ez da eratekoa. Kozinatzeko erabiltzen da. Probatu nabene eta zaporez da... Japonen edan da ardo zuria, ez dago inor erango duenik hori. Orduan kozinatzeko, ba, izan daiteke. Bai, ba, da, mirina eta erabiltzen dute beraiek, saltzak eta itxeko beraienak, bai, hori saltzen dute gauzein tokitan. Hori bai, ez da erateko, ni behin probatu nuen, da... Bai, bai, sakea bai, baina beste ardua Japonean, ba... Eta ardua ipatu dugula, Jose Ramon, ardoak eta edateak eta horre bebai zaindu marko ziren baita, ez? Hombre, bai, baina nik edaneak eta janariekin eta banik edaten dut ardoa, hori bai. Beti zela neurria. Neurrian, hori da, neurrian, bai. Hombre, eta neurria txikituta, bat zintoniken bat eta olako apa, bueno, hori gutxi-gutxitan, Baina noiz bainean hori ere, bai. Gatz pixka bota aldiot? Noski bai, Pixka bai, Nik ere botatzen dio gatza, Beste gauza bada zen urritan botatzen den, Baina lehen bezala ez duzu egiten. Ez, lehen aholakorik ez dute egiten, ez. Hortan ez. Bueno. Eta Euskal Herrian nik uste dut, ez dakik, kulturala da, nero, baina astakeriak egiten, janan inguruan, lehen... Astakeriak egun dia, bai. Eskontzatan da, zenbat eskontzatan jendea... Zenbat krasa erabiltzen duen. Zenbat txerri inguruko janak. Bai, bai. Ez duela esan nahi txarra dila txerrien, baina neurria, zuk esan duzuna. Egunero, astero, ba, lau bost razio jaten genitula, ba, garai gorriak eta txerrikiak, eta... Eta nik uste dut hor, kontu pixkate eukin behar dala. Ez dala, hain zaila, Kontu pixkate, kontuz askoz gehiago normalean eukiten duguna, baina. Bai. Erki, bueno, guacamolea, listo. Honi olio txorrota da botako diot, Ospin pixea dutziko dira, esan dut. Baitu, lima botako. Ospina bai, ospina bai. Lima botako dira. Hola, baita, nire gustatzen zait. Bueno, guk hemen dago zuzendari jauna, ensala da eta limoia botatzen dira. Ez da, ez da, gustatzen ospinaan boikota iten dira guri ospina. Beti hemen erabiltzen duanean ospina, beti guriak ez da zait. Vale. La kaso egiten diozu, Ez. Nagusiari? Ez. Ez? Ez, baina hau gehien bada amagatik egiten dira. Egiten dira. Zer, karo, amak ez da, berrata irurtean ez diazu nire ikasu egin. Eta hain berari hasiko zara kasu ikan, asartu ingo zan nire amak. Ondo egiten duzu, bai. Eta amari respetu oso zen, beti. Bai. Bale, hau oinarria be badao.
Eta orain, bakarre falta zaiguna, tan aukau. Nik sardinakin dena jaten dut, ero garbian ingo du. Kenduko dugu ezurra? Ke ba, dauen, zera, ezurra, ez daba ona? Ba, bai. Zer daka, kalzio zerbait. Omega irupila badauka, kalzioa, eta ozona. Venga, venga. Horre. Hori non dago, ezurrean dago? Ezurra, bai. Pinan dago? Bai, bai. Ah, bale, horrela nola botako dugu, ba. Hemen dena jaten da. Baseguan, bai, bai. Nik iten dut, batzutan, antxoan ezurrak. Bai. Zuk antxoak hartze dituzu. Garbitu ite dituzua, bai. Erdiko ezurrak endu. Bai, bai, bai. Eta gero ez daizu, ba, ezur hori normalean bota iten da. Ba, ezur hori, gatzbiska bota, irineti pasatu eta olio berotan fregitu. Eta geratzen da, kurruzkari eta oso goxua da. Egun batean hori, soziadean probau. Nik hori izokinaren azalakina egiten dut. Izokinaren azalakin? Bai, bai. Ahora, nik izokina erosten duanean. Kendu iten diozu azala? Ba, azalak enduta, azala aparte. Eta hori, hori fregitu. Bai, bai. Ha? Bai, bai. Gordetzeko, jateko. Bai, bai. Baina eskatu egiten dizu arrandegian gordetzeko azal hori eskatzen dizu, ez? Bai, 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 bai. Hori aparte gertzeko. Claro, gero beste gauza nik ez duana aipatu da. Nirakaz beste arazo bat osasunean eta da alergia anisakizi. Ah, bai. Orduan, claro, gu behartuta gaude, ba arrainak kopelatzen, izostuta jaten. Bai. Orduan horregatik erosten ditut, ba bueno, ba denboraldi baterako arrainona aurkitzen dugunean arraindegian. Hori izostu eta hori izoskina erosten dudanean salmoia, ba, bueno, azala kenduta eskatzen diot, eta azala parte eta hori frikitzeko. Anisakiana noz aurkitu zen, no? Lendi jakin zen, hori badago jende pila, hori oinaz izaiola. O... Bai, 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 hori izan da, a ber, ba, tuzaren ondoren. Ah, bai, eh? Oain dela bost urte, deskubritu nuen. Zergatik, ba, bueno, askotan jandute arrain gordina. Bai. Beti gutxi egina, eta klaro, arriskua dakazu, ba, hor bitxoak jaten joatea, eta iristen da momentu bat, ba, zure gorputzak esaten dizu, ba, epa, honeaino iritzi zea josarra, eta ba, hori, ematen dizu ba, alergia bat, horren brote bat izan nuen, eta ondoren ba, zaindu behar dezu. Nik, bueno, nik izan nuen, egon itzen Katerineko enpresatean, eta zegoen emakume bat, arek zeukana oso potent, arek, arrai freskoa enpresak genuken bakoitzean, ezin zuen lanera etorri. Inguruan zehola nabarik egiten zuen, da ja gaixotu egiten zen. Bai. Ba, esan ez da porot, baina... Hori ez da anisaki zarazua, beste arazo bat. Ba, anisakian inguruan zen, eh? Abai? Ba, bai, bai, eta no, ba, arekin bai. Zen... Olako horiek ez dut ezagutu. Bai, ba, olako... eta beti, arrai freskoa zegoenean, ez zen etortzen. Hombre, kasu mal, bai, ezagutu dut... a ber, arraina edo ibili denean janariaren inguruan, bai. Janez arren arraino hori barazoa izatea hori, bai, baina... Ba, baina... Giroan orduan, ez? Bai, bai, giro. Baina, zuk kontutan euki, enpresa hortan, egunero, 18.000 menura atartzen genituen. Orduan, arraia be pila bat claro, erabatzen zen, claro, eta... Claro, claro. Eta nik ez da, horregatik ero zen, baina... Aztak eri bat zen. Eta etzan, egun horietan lanea zen, etortzen. Ja, ja, ja. Vale, oin oinarria. Aukera derra lan gutxeago iteko. Lan gutxeago iteko. Ez, berak esatu, eskerrak arrain freskoa askotan ez dugula jaten. Ja, ja. Bestela, danea etorri ez. Ja, ja. Baina, gero eta jente gehiago, kasu gehiago entzuten ari da anisakian inguruan. Eta, bueno, ba, kontut, ona daukana zuk esan duzuna. Ba, jakinda daukazula hori, izostu iten duzu. Bai, eta, hori da, hori da, hori da. Ero bestela, izoztu gabe ondo egin da, baina Euskal Herrian gustatzen zaigu arraia. Baina ez da nahikoa, eh? Ez da nahikoa, horrek ez dizu garant, ziurtatzen hori da, eh? Ba hor dagoen bitxo hori, ba... Hilko duzunik, bai, bai. Orduan izoztu? Garantia bakarra ematen dizu, ba hori, izozteak. Ah, ba nik ez zuten daukan, denbora baina saltzan egiten baduzu, lehaz bat, saltzan. Eukiten baso irakiten denbora luze batean horreztu zuhiltzen? Ba, gero, baina barruan ez duzu temperatura bera lortzen, eh? Barrukaldean, ja. Arrainoaren barrukaldean eta kanpoan lortu esak, ezu, baina agian barruan ez, eh? Ez neri bintzen medikoak esan zidan, ez? Obena, bai. Eta batez ere hasiera batez, noen pixkate... Ez nahu, hainbeste ezagutze, ez dutzen, ba, izostitua jan behar ditu dela gauza guztiak, baina... Vale. Txura polita hartzen duzi da. Oso polita. Bueno, hau gero bakoitzak apaino nahi duen moduan. Baina, bueno,
Ikusi zu, kombinazio egin duguna azkenean esandakoa. Hemen daukagu erdian txia. Azenario zukuarekin. Gero horrek oinarri indigu, sardina gainean eta inguruan guacamole pixat. Eta honekin ogi pixat, ogia ondo, ogia neurrian be bai janalduzu. Bai, bai, bai. Integrala hobe, hori ere. Bai. Eta lehen esan duzu ariketa fisiko egiten duzula, zeiten zu ibili horrekin. Ariketa fisikoa, bueno, egunero ordu bete gutxienez. Bai. Edo normalean ibili, eta hor Donostian zehar ibiltzeko toki oso ederra duzkagu, hori egia da. Ibili edo baratzean lan egitea tokatzen bazai, ba hor egiten duzu ariketa fisikoa, bai, noski bai. Behietz, ez? Edo mendira joaten geanean, edo neguan ba batzutan eskiatzen, da, baino minimo ordu bete egunero ariketa fisikoa bai. Bai, zue, eta entzun dio zue, hemen hainbat, guk ez du esaten, hemen ariketa fisikoa ez da zetan korrik egiten joan behar. Baratzen ibiltzea ariketa fisikoa eta gogorrazkoa da. Bai. Eta horrekin nahiko izaten da. Eta hemen daukazue, sardina, aguakatea eta zenarioa hor dago. Gaurko, lehen errezeta. Eskerrik asko. Kalen, ez dut esan, hemen bota dio dana, hau da, gomazioa. Nik etxean erabiltzen dut, ensaladei da botatzeko, gatza erabili beharrean, hau, lehen bere zeiten zen, makrobiotikan, izaten zen, amalau horrenak, sesamoa, bai. Eta gero bat gatzana. Eta hori ehotu egiten zen duen, eta hori erabiltzen zen, gatza izango basan moduan, bai. Ensaladei da holan botatzeko. Eta hau ingen duen, Silvana huegun dauko hemen dietista, eta berak egin genuen nori alga erekin. Ja, ja. Eta ematen dio, gazipuntu bat... Zuk egin dakoa. Guk egin dakoa. Ez da, ezin duzu erosi... Saltzen dute. Saltzen dute? Bai, gomazio, deitzen. Gomazio. Gomazio. Enun ezagutzen. Bai, ba, dendetan, hola, belar dendetan, denetan daukazu, eta supermerkatutan be, izaten dute. Da hori nun bota diozu, bain gainetik. Gainetik, hau bota dio. Bale, bale, bai. Bai, bai, bai. Bueno, ba, orain, hemen da, pixkat, hartu beharko genuke, denetik. Guacamole pixkat. Dena batera. Bueno. Pero banan. Nahi izan eskero. A ber. Hau da gazduna, ez? Hau gazduna. Hau gero elkartean ez da ditutziko izuten ikan. Zer. Platerra. Utzi bai. Jo, nik egiten badet, ez diate bat utziko, beste gauza bada gero. Jaten duten edo ez, baino. Jango dute, baita. Jan bai. Bueno, denek ez, eh? Ba, haude kuadrelean bate hon bat barazkiak eta ez dituena nahi, eh? Ah, ez, eh? Ba, pentsa, horri omen aldi bat egiten diogu, esan dizun lehen, biharko afarian, daukago badana Nafarroako barazkiekin. Eta egiten diogu omen aldi bat, ba, barazkiak zaiuna gustatzen. Bueno, baina esan du, gero, botako izkizu, ez? Txirla batzuk gero... Ah, ba, oso goxua dago, eh? Txirla zeri, entzaladariz, txirlak. Txarra da, bota, hain, pelga, gero hain saltza berrian eta batzuk gainetik bota. Kardua oso gozua geratzen da, gure txian gabonetan beti jaten da. Ero otarritzkekin, langostinuekin, ero txirlekin, saltza berrian. Abai, bueno, bai, kardua saltza berrian, hori bai. Baina ensaladari txirla botatzea. Pela. Bai, ensalada templada. Ensalada templada. Vale, saiatuko naiz. Ideia hartzen dut, biharko lana. Biharko etxeko lana, bai. Zuk txirlak egin saltza berdean. Bai. Gero, horrek ensaladan bota, eta binagretarako egin binagreta bat. Hiru olionak, bat ospinana, eta bota saltza berdean bi koiarako. Bai, koiaraka da pare bat. Eta horrek eukingo dugu, zaporia txirlana, eta binagreta... Ikasi dut beste gauza bat. Biharko afaria prestatzea gauden zerbait berria egiteko. Eta zuek apuntatu... Jala, zi, eh? Habe, eta hau zer da, gatz gutxikoa. Hori gutxikoa. Behatzi, 0-2, bos lau, bi bost. Bi bost, invictus.